Gora beratxua izan da gertatutakoa orain dela hilabetetik honea. Konpetitzen hasi eta gauza pixkanaka hobeto aurkitzen joan nintzen, bizkarrak ematezun tregua bat eman ziala eta 2:20 nitun, gero 2:40 eta 2:50 saiakerekin, hori zen minimoa joko olinpikoetan egoteko, eta bazirudin jo agertu eta ondo neola, ez? Esan, jazta, larun bata, igandean Europera pentsatzen hasiko naiz, eta ian lortzen duten minimoa egitea, ez? Minimoa egitea beti azkenean konpetizio garrantzitsu batek beti ematen dizu punto bat gehiago, ez? Gauza igande hortan bizkarreko lesioa izan nula berriro eta etxen gelditu behar. 50ko minima da eta 32 pertsona sartzen dira, eta gero lista espera bat bezalako zerbait dago, ez? Azkenean faiatzen baldin badute aurrekoek, 50kotik berako ligoko lirateke. Orduan, jende askok faiatu beharko luke, ni naiz repeskan lehenengoa, esan dezagun 46, lehengurteko 46ko marka horrekin, da 50ko azkena, eta gero ni naiz 46, eta gero 45, eta atzekoa datozti, ez? Orduan, repeska hortan lehenengoa nahola egia da, baina oso zaila da, ez daude 32, esan zu, eske bate faiatu ezkio ja ni sartuko nintzateke, baizik eta 50ko marka horrekin, 32garren postuan ez dakit 6, 8, 10 pertsona dauden. Orduan, ezinezkoa bezala ikusten dut. Remoto puntu bat bada hon? Bai, baina asko faiatu beharko lukete, hor nik ez dut ikusten. Osa, nila idea ez naizela sartu ezinezkoa dela.